esto es normal, que es habitual que suceda. Bueno, se produce una cantidad de casos excesivos. Nazio Batuen erakundeak argitaratu dituen datuak zera diote. Mundu osoan indarkeria matxistagatik hiltzen diren edo ezintasunen bat jasaten duten 15 eta 44 urte bitarteko emakumeak gehiago dira minbiziagatik, malariagatik edo are gehiago trafiko istripuengatik eta gerrateengatik hiltzen diren guztiak batuta baino. Baina indarkeria matxista ez da hor urrunean beste herrialdetan edota herri txirotuetan gertatzen den arazo bat. Mundu osoan ematen den arazo larria da, baita gure herrian ere. Izan ere, indarkeria matxistaren sorburu edo jatorriak oso sakonak dira, eta gure gizartearen funtsezko egituretan daude. Indarkeria matxistaz aritzen garenean, ulertu beharra dugu indarkeria hau oinarrizko edo egiturazko indarkeria dela. Baina zer esan nahi dugu egiturazko indarkeria dela diogunean? Ba, indarkeria matxista emakume eta gizonen arteko desberdintasunen oinarritzen den eta hierarkia egitura duen gizarte baten isla dela. Horren adibide garbia da sexismoa hizkuntzan, iragarki sexistak, emakumeon lanaren ikusentzinetasuna, emakumeon lan jardunaldi bikoitza eta hirukoitza, pobrezaren feminizazioa eta abar. Urola garaian, hau da, Ezkia itsasoan, Legazpin, Urretxun eta Zumarragan, 2010 urtean indarkeria matxistaren inguruan 39 salaketa egin ziren. Erkidego mailan 4.285 salaketa izan ziren. Bai Urola garaian eta Euskal Autonomia Erkidegoan 2010 urtean tratu txarrei buruzko salaketen 136 30 urte baino gutxiago zituzten emakumeak jarri zituzten. Datu hauek agerian uzten dute, emakumeen aurkako indarkerien arazoa ez dela inondik inora ere jende gaztearen artean gutxitzen duan arazoa. Gainera, badakigu, salaketen kopurua ez dela benetan ematen den indarkeriaren isla. Salaketek emakumeen aurkako indarkerien 10-20% inguru jasotzen dutela soilik. Beraz, arazoa datuak diotena baino larriagoa dela. Emakumeen aurkako indarkeria maila honek agerian uzten du 21. mendean oraindik gure gizarteak oso matxistak direla eta emakumeen diskriminazioa bere egituratan dituen gizarte bati oraindik demokrazia asko gelditzen zaiola eraikitzeke. Gure herrietan bidegakeria honekin bukatzeko helburu duten neurriak sakonak ditugu martxan. Sakona delako ere beharrezkoa den eraldaketa. Aurretik daukagun eraldatze lan hau ezingo dugu egin gure herritargoak ez badu parte hartzen eta ez bada egoera larri honetaz jabetzen. Horregatik, emakume eta gizonen arteko egoera larri honekin amaituko duten ekimen anitzetan herritargoaren parte hartzearen beharra plazaratu nahi dugu gaur. Gaurko kontzentraziora etorri zaretenoi, zuen parte hartzea eta emakumeen aurkako indarkeria salatzeko konpromezua eskartu nahi dizuegu. Ezinbestekoa baita gizartea eratzen dugun herritarrak zein administrazioak aurretik daukagun zeregin honetan elkarlanean aritzea. Eskerrik asko.